Urruti dauden oientzako hauxe da aspaldian utzitako Zelda. Aiola Renteriak ere partu hartu gaurko kontzertuan eta gainera bi kantu egin ditu. Bat, imaginatzen genuen joko zuela, Elorrioko Gazte Topaguneko kantua, baino beste bat etorria Sarriren letrarekin gainera momentu hunkigarria, ez? Bai, justo betidanik abesti hori niretzako oso berezia izan da, eta justo bigarren diskoko abesti bat, bigarren diskoa pilo bat gustau izan jatan, ze gainera lehenengo diskoakin asko ibili ginen eurekin, eta justo atara zutenean bigarren diskoa niretzako izan zen flipantea, eta ja gitxi hau jotzen gendun eurekin, era como mierda! Eta justo aukera izan da abesti hori kantau nahi neban, ez? Eta bueno, azkenean polito geritu da emozionantu usteot izan dela, eta ondo. Eta nun eta Gorkak esan duen bezala Bilbon, ez? Hori da, gainera etxean, ez? Guretzako hori sekulako plazera izan da. Egon gara hauek egunetan, BBK Live-eko kontzertuak ikusten, da leku berean egotea eta berritzerrak ikustea, eta gaina dana petauta eta sekulako ambienteakin izan da pasada bat horretik, gabizen mindanak superposik, ez? Oso ondo, jarraituko gara kontzertuetan ikusten. Oso ondo, musu bat. Delegatzen duen ormako distributxipia eroria borrokara. Ea alboko zergatik inorkotze egiten dio. Komuneko plastikozko tuberia soltato. Soltatuz. Eango egunak eternal dira hauen, gauak izotzezko. Etango egun sentiak ez negarratza dire.
Kentucky